Gure lana bintzat ondoiteko kapazgean eta gure helburua hasieran esaken duen bezala hor estropa moturan ibili eta lala irabazteko pelea hortan egon ez da. Hirugarren eta azken txandan, ligan lehen postuetan salkatuak dauden lau ontziak Busturialdea, Elantxobe lehen kaletik, Santurtzi etxekoak bigarrenetik, Lekeitarra hirugarrenetik, favorito nagusiak, Orio laugarren kaletik. Ja, lanean hasi zaizkigu lau ontziak, gauzak ez du, baina lehen paladatan ikuste dut oriotarrek lortu dutela, ontziaren estropadaren muturra, branka aurkariei erakustea. Baina lehen luzean gauzak ez du jarraitzen dutela. Ikusten dugu eta lehen erreferentzi baliagarriak Ziabogan jaso ahal izango ditugu. Gauzak ez du lehen posturako Orio eta Busturialdearen artean, hor gertutik ikusi ditzakegu ontzi gorria, aurtengo revelazioa, denboraldi hasierako errevelazio bezala bataiatu ditzakegu Elantxobeko ontzia, etxekoak ere ez dute atzean geratu nahi, aurretik ditugu Elantxobekoak, Elantxobe, Orio eta Santurtzi, Lekeitarra, zertxo baita atzeratuagoa, lehen postuan Busturialdea, 5 minutu 3 segundo, segundo bat gehiago Oriok, hirugarren postuan 2 segundora Orio gandik, Santurtzi eta Lekeitarra 5 minutu eta 11 segunduko demorekin, Busturialdea gandik 11 segundora. Lehiak jarraitu egiten du bigarren luzean, baina pixkana Oriok hanka egiten du eta lehen da biziko estropadan ikusi genunaren antzera bere legea esartzen azten dira. Oriotarrak arraun motxa hartu eta bere ala estu zentimetro bakarra oparitu gabe Aitor Carrilloren mutilak ikusi ditugu, jarraian bigarren posturako lehia Elantxobe eta Santurtziren artean eta baita Lekeitarrak ere. Orioren denbora 9 minutu 56 segundo, bigarren postuan Santurtzi 9 segundora, 10 segundora Busturialdea, 11 segundora Lekeitarra. Hirugarren luzea eta gauzak erabakitzeke bigarren, hirugarren eta laugarren postuari begira, ze Oriotarrek alde benetan nabarmena, hortxe ikusten ditugu hirugarren azken Ziabogan, Oriotarren denbora 15 minutu 9 segundo. Hortxe lehia estuak jarraitzen du Elantxobe eta Santurtzi bigarren posturako zertxo baita atzeratuagoak Lekeitarra. Ontzikoak Orioren denbora, aipatu bezala 15 minutu 9 segundo, hauen atzetikia berdinduta Santurtzi eta Busturialdea 15 minutu eta 25-26 segundorekin, 15 minutu eta 30 segunduko denborarekin. Lekeitarra azken luzea. Lehengo txandan ikusitakoaren ondoren, espero ziteken zertxo baitu hurbiltzea eta kaleetan mugimenduak izatea, baina Oriotarrek lortutako abantailarekin, behintzat lehen da biziko posturako, arazorik ez, eta epaileak bere lana behar bezala beteta, lortu egiten dute behar bezala estropada maitzea. Oriok amaitzen ditu bere lanak, denbora benetan zoragarria 20 minututik, bera 19 minutu, 52 segunduko denbora. Bigarren postua etxekoak, hirugarrena Lekeitarra laugarrena, hortxere helmugaratzen ikusi dugu. Eta aipatutako denborak, baieztatu 19 minutu 52 segundo eta 6 eunenekorekin, garaipena eta baita bandera ere Oriok. Bigarren postuan, etxekoak 21 segundora, hirugarrenean Elantxobe 25 segundora, 26 segundora, laugarrenean Lekeitarra txandari dagokionez. Ondo, dakigun bezala gure helburua gora igotzea da, eta hortako estropadetan aurren ibiltzea, gau lortu deu lehenengo postua eta gustora egoteko modukoa da, emaitza. Gustora egoteko bai arrazoiak bazituzten Oriotarrek, hirugarren aldiz lortu bai dute bere historian Santurtziko banderaz jabetzea. Azkena urte desente dela, 2000 urtean hain zuzen ere lortu bai zuten, lehen da bizikoa 1986an lortu zuten bitartean eta 3 garaipenekin, Zumaiarekin berdinduta geratzen dira estropada honen rankinean. Oriotarren bigarren garaipena Getariako txakolina trofea. Santurtziko banderaren azken sailkapena, Orio lehen postuan 19 minutu 52 segundo eta 6 eunenekotako denborarekin. KEARC Getariako txakolina lehen mailako sailkapena, bigarren estropada jokatu ondoren. Orio lehen postuan 24 punturekin. Jarraian, KEARC bigarren mailari heldu bihar diogu.
Leia ikusgarria, lehen jardunaldian trintxerpekoek garaipena lortu, baina bigarrenean oriotarrek ehunenekoagatik izan bazan ere garaipena erdietsi zuten. 81 ehuneneko hain zuzen ere, eta hortxe ikusten ari gara Orioko patroia, bandera astintzen, San Pedroko kofradiaren bandera astintzen. Hiruleen zailkatuak, Orio 20 minutu, 22 segundo, 53 eunen. Bigarren postuan trintxerpe, 81 eunenekotara, hirugarrenean Donostiarra, 41 segundo. RC batian da, RC bizean daukaguz luankoa. Bai, bueno, ligak eutia ona da. Horrek egiten du, pixka regulatu egiten du. Taldeen arteko desbentajak eta bai, aukera netzeko gehiago ematen du. Horrek egin du taldiak gehiago preparatzia eta hobetago bai, ligak eutia bai. No, you don't need this disease. Not right now. No, no, not right now. You don't need this disease. You don't need this disease. Estropada bereziontan ikuskizuna eskaini zutenak, azken finean banderarako leian, lehengo astean, ur hauetan ere elkarren arteko leia mokoka ikusgarria burutu zuten trintxerpe eta Orio izan genitun. Hortxe ikusten ari gara Donostiarren helmugaratzea, San Pedro tarrena ere, ez dirudi gustu egizeudenik, hauek bai alderak gaina zertxo baita handiagoak lehengo estropadan baino, baina berriro ere Orio trintxerperen aurretik. Oriotarren posa, Oriotarren patroia bandera astintzen eta bitxia bada ere Oriotarrek lehen aldiz lortu dute Pasaiako banderaz jabetzea. Oriotarren denbora 20 minutu 6 segundo 80 eunen. 3 segundora bigarren postuan trintxerpe, hirugarrenean Arkote 37 segundora, laugarrenean Castro 43 segundora, Donostiarra bosgarren 44, Getxo 6garren 50 segundora San Pedrorekin berdinduta. Bigarren mailako sailkapena horrela geratu da Pasaiako bandera jokatu ondoren. Lehen postuan Orio berdinketa apurtuz 38 punturekin. Bigarren postuan trintxerpe 37rekin. Hirugarren postuan Donostiarra 29 punturekin. Laugarren postuan Castro 27 punturekin San Pedrorekin berdinduta. Seigarren postuan Raspas 24 punturekin. Arkote 7garrenean 22 punturekin. Zortzigarren postuan Mundaka 20 punturekin. Bederatzigarren postuan Getxo 18 punturekin.